ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Todos estos recuerdos no los he borrado nunca. Y eso que dicen que hay que perdonar, yo digo que no. No perdono. Berak komentatzen zigun, egunero kontatzen duela bere historia. Ez duelako ahaztu nahi. Ez du hil nahi bere historia ahaztuta. Que éramos 2000 personas en el pueblo y ya faltaba gente. Y decía, cualquier día de estos vienen y nos cortan la cabeza. Subieron con la metralleta a la habitación donde estaba mi padre y le obligaron a levantarse. Mi hermana, como ya estaba expectativa de lo que estaba pasando, pues se levantó y dijo que ella también quería ir a ver lo que le hacían a su padre. ¡Hala, pues ven! Y la cogieron y se la llevaron. Nos preparó el desayuno a mi hermana y a mí, yo con 7 añicos y ella con 10. Pues fuimos a llevar el desayuno y los guardias que estaban en la puerta nos dijeron, tu padre ya no necesita, ya no está aquí. Habría pensado que iba a ver lo que le hicieron o lo que le hacían y volver, porque yo no hubiera pensado que me iban a matar. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 8 ditu gaur, asteazkena da eta eguneko albiste ere bada. Nafarroan oroimen historikoaren alde lan gehien egin duen figuretako bat, esanguratsuenetako bat, atzokoan hil zela, beraz zen Josefina Lamberto. Maravillas Lambertoren aizpa izateagatik ere izan zen ezaguna. Falangistek bai aita eta bai aizpa eraman eta hil egin zuten 1936ko gerra betean. Josefina Lamberto bera errepresio frankistaren biktima eta lekuko izan zen eta haren salatzaile nekaezina. Eta oroimen historikoarekin jarraituta, Txabi Etxebarrietaren heriotzari buruzko ondorio berriak kaleratu ditu Arantzadi zientzia elkarteak, bertsio ofiziala bera ere kolokan jartzen dituztenak. Bertsio ofizialaren arabera, Guardia Zibilen eta etakideen arteko tiroketa batean hil zuten Etxebarrieta, baina Arantzadi zientzia elkarteak eta Euskal Herriko Unibertsitateak egindako ikerketak ondorioztatu du ezerk ez duela esplikatzen Etxebarrietak bizkarrean jaso zuen tiroa. Ondorioztatu dutenez, litekena da Etxebarrieta exekuzio extrajudizial baten biktima izatea. Ikerketa ofizial bat egiteko eta gizarteriaren aurkako krimentzat hartzeko eskatu dute. Eta bestalde Espainiako gobernuak uko egin dio Galen eta Batallon Basko Espainolen biktimei ukatutako kalte ordainak berrikusteari. Delitu larriengatik kondenatuak izan ez diren Galen eta eskun muturreko taldeen ekintzen ondoriozko biktimak terrorismoaren biktimatzat aitortzeko eskatu dio EAJko Estefania Beltrán de Herediak Pedro Sánchez Espainiako presidenteari. Espainiako esekutiboak berriz legez jardun duela uste du Pedro Sánchezek eta ondorioz ez dagoela azterketa berri bat egiterik. Eta kulturari lotuta, gaurkoan hitzordu garrantzitsua, Bilbon hasi dutena goizetik Bilbozarra euskaltegiak antolatuta. Ramon Cesar Vitoriaren martutene eleberria irakurtzen ari dira, klasikoen irakurtaldi jarraituan. Arriaga antzokian bertara joko dugu zuzenean irakurketaren zati bat entzuteko. Datarik gabe, argazkiaren atxaldean bai, ok, 72 irakur liteke. Besterik ez, gutunen bat idatzi zion berak, erantzun eta egorde ezuena. Zinez da ederra, edori iruditzen zaio behintzat. Eziketarba amaitu zenean, besterik gabe despeditu zen. Etxera, itzultzeko ordua iritsi zitzaion.
Ikusten duzue bertan Bilboko Arriaga antzokian jarraitzen duela Martutene, Leizar Bitoriaren eleberriaren irakurketa jarraitu hori, goizeko 8etan hasi dena eta arratsaldeko ordu 2etan amaituko dena. 200 pertsona baino gehiago bildu dira gaurkoan, tartean mundu osoko 50 euskal etxeetako ordezkariak ere Euskadi Literatur Saria jaso zuen Martutene eleberri horren irakurketa jarraitua egiteko. Beste kontzu batzuk ere gaurkoan, izan ere zerealen esportazioaren blokeoa ekiditeko Errusiak eta Ukrainak aurre akordioa egin dutelako. Udane Arbeo, eguerdion, zeintzuk dira xehetasunak? Bai, zerealen prezioak gorantz egin duen unean iritsi da Ukrainak eta Errusiak adostutako akordioa Ukrainako portuetatik garia eta bestelakoak esportatzeko. Tarte horretan izan da Turkia ere, bitartekari bezala, eta bestalde Sergei Shoigu, Errusiako defentsa ministroak astearte honetan ziurtatu duenez, Ukraina hegoaldeko Berdiansk eta Mariupol hirietako portuak normal ari dira lanean eta Ukrainako zereala esportatzeko prest direla adierazi zuen. Otsailaren 24tik blokatuta egon baitira portu horiek horrela Errusiako ministroak bestalde atzo baieztatu zuen Mariupolgo portutik jada minak kendu dituztela. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin. Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko. Kremlineko iturriak aipatuta izbeste egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen, eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту, это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам, пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их. Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurre ikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urren ez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean. Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale Ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzailengana. Bestalde egunkari Errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da. Mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoak blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Eta gurera itzulita alor energetikoan 2 proiektu eoliko ezarri nahi dira Gipuzkoan, zuzen ere Urretxu eta Zumarraga inguruetan, baina Urretxuko udalak dagoeneko desadostasunak agertu ditu. Udane, zeintzuk dira arrazoiak? Bai, zuk esan bezala Urretxuko udala Irimo eta Oleta mendien inguruan eraiki nahi diren parke eolikoen aurka agertu da, aho batez EAJ eta EH Bilduk eta PSek 2 testu adostu dituzte, eta horietan testu horietako bakoitza da parke eolikoen ingurukoa, eta hori ondoren Eusko Jaurlaritzari igorri diote. Parke eolikoak Green Capital Power enpresak eraiki nahi ditu, Irimo inguruan 2 errota jarri nahi dituzte, eta Oleta menditik Samino mendira bitartean 4 errota jarri nahi dira. Zutabek 115 metroko altuera izango dute, eta horiek eraikitzeko 5 metroko zabelera izango duten pistak eraiki behar dira. Egitasmoak Azkoitia, Azpeiti, Urretxu, Zumarraga, Ezkio edota itsaso herriei eragiten diete, izan ere energia estazio elektrikoetara garraiotzeko bertan dorreak eta kableak eraiki behar dira, eta horiek hala Urretxuko udala aurka agertu da, gainera adierazi du inguruko mendietan eragin handiak eta oso kaltegarriak ugarituko liratezkela.
Eta berriz Nafarroan energia eolikoarekin lotuta, sorgailu eoliko horien palak birziklatzeko planta bat eraikiko da Nafarroan bertan. Zeintzuk dira xehetasunak eta zertan datza proiektuak? Bai, alaxe da, zuk esan bezala, planta bat eraiki nahi da Iberdrolak eta FCC ambitok sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta bat eraiki nahi du Nafarroan eskala industrialean lan egingo duen Europako handiena eta lehena izango da, eta lehen instalazioetan bertan 10 euro inbertituko dituzte bi enpresek eta hamarkada honetan zehar 100 lanpostu sortuko direla adierazi dute zuzenean edota zeharka. Eta lantegiaren kokapena oraindik zehazteke bada ere, Nafarroako hegoaldean kokatuko dela aurre ikusten da, bertan gune estrategikoa dela baitiote, eta bertan gainontzeko parke eolikoekin konexio egokia izan dezaketela uste baitute. Eta proiektuaren helburua sorgailu eolikoen paletako osagaiak berrerabiltzea da, birziklatzeko prozesuko hainbat etapa hartuko ditu planta honek bere barnean, aurreko tratamendua eta prestaketa, hondakinen garraioa eta birziklatutako produktuen merkaturatzea. Eta beste berri bati ere heldu behar diegu, izan ere Europar Batasunak adostu egin du aurrerantzean kargagailu bakar eta unibertsala izango dela USB-C motako kargagailua. Noiztik hasiko da ura ezartzen? 2024ko udazkenetik aurrera Europako Batasunak kargagailu bakarra erabili nahi du bai mugikorretarako edo eta beste zein elektrogailuetarako. Gailu elektriko gehienetan ezarriko da, ordenagailuen kasuan ordea 2028an sartuko da indarrean. Eta ordutik aurrera fabrikatzea behartuta egongo dira kargagailu hori beren gailu ertain eta txiketan jartzera, besteak beste esan bezala telefonoetan, edota tabletetan, liburu elektronikoetan, kamera digitaletan, bideokontsoletan, edota aurikularretan esaterako. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, hirugarren bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat. Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia, 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehengai. 2,600 tons. Eta badakigu gaur egun lehengaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Raw materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferrik galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-C bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak. Europako Kontseiluak eta Parlamentuak formalki berritsi behar duten akordio horretara iristeko, oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Hain justu oraingoz Applek ez du Europako araudi berriari buruzko adierazpenik egin, baina duela gutxiko zenbait filtrazioen arabera, 2023ko iraian hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen. Eskerrik asko Udane Arbeo. Mila esker. Eta energia berriztagarrien autokontsumoa bultzatzeko lege aldaketa bat proposatu du Euskal Herria Bilduk. Hain zuzen eguzki plakak eta auto elektrikoak kargatzeko instalazioak lizentzia eskatu gabe ipini ahal izatea galdegin du Mikel Otero EH Bilduren legebiltzarkideak. Euskal Autonomia Erkidegoan aldiz, orain arte ez da lege aldaketarik egin, autokontsumoa oztopatzen duten trabak ezabatzeko eta uste dugu iritsi dela ordua. Aurkezten dugun lege hau, xumea, simplea, baina oso eraginkorra dena, autokontsumorako diren eguzki energia aprobetxekotzeko instalazioei, baina ez bakarrik hauei, baita ibilgailu elektrikoak kargatzeko etxeetako instalazioei ere, udal obren lizentzia derrigorrezkoa ez izatea bermatuko du, lizentzia honen ordez, erantzukizunpeko adierazpena edo aurretiazko jakinarazpena ezarriz. Hau da,
tramitazioak azkartuko ditu. Salbuespen batzuk ere jartzen dira, eta obra lizentzia hori eska daiteke, instalazioak kultura intereseko ondasun edo ondasun katalogatutzat jotako eraikinetan egiten direnean, edo eraikin bati, zimenduei edo egiturari eragiten dietenean, eta baita ere ingurumen inpaktuaren ebaluazioa behar dutenean. Eta gai zaldatuta bihar iritziko da Nafarroako parlamentura, Nafarroako Eliza Katolikoan egindako sexu abusuen biktimak aitortzeko legea. Horren arabera, adituen batzordea sortuko da, eta Eduardo Santos, Nafarroako Gobernuko Migrazio Politiketako eta Justiziarako kontseilariaren arabera, ezinbestekoa da Nafarroako Eliza Katolikoa ere batzorde horretan egotea. 1948 eta 85 urteen artean gutxienez 58 pertsonak jasan zituzten sexu abusuak Nafarroan. Eta 2022ko urte honetako Iruñeko Sanferminetarako atzera kontaketa hasia da dagoeneko, hilabete eskaz falta den honetan, baina aurten ez da txosnaru gunerik izango. Herri Sanferminak plataformak bertan bera utzi baitu jaietarako prezuen egitarau osoa, udalak txosnak errotazarrera bidali nahi zituelako, eta ez dituelako onartu plataformak proposatutako gunea, eta ez da ere ordutegi murrizketa ere. Gertatutakoa azaltzeko, bat egingo dugu zuzenean Paula Garziarekin, Herri Sanferminak plataformako kidearekin. Eguerdion? Eguerdion. Bueno, zein izan da azken hilabeteotako gertakarien bilakaera hori, eta zenolako jarrera izan du Iruñeko udalak Herri Sanferminak plataformarekin? Bueno, iraileko Sanferminen mailan udalak proposatu zuen, ireki zuen email bat, edozein pertsonak proposamenak egin ahal izateko aurtengo Sanferminei begira. Guk aurreikusten genuen ez aurten lehentasunak izango genituela txosnaguna montatzeko, udazkenean bidali genien Herri Sanferminen proposamena zela bai Errekoletas plazan eta bai plazan egitaraua antolatzearena, aurreko urteetako dinamika berriarekin jarraituz. Apirilean jaso genuen udalaren email bat, galdetu zea aurten zerbait egiteko asmoa geneukan, baina jadanik aurrera dizuguten ezinezko izango zela ez Errekoletas plaza, ez O plaza erabiltzea. Eta, bai, jarraitu. Horren aurrean bilera bat eskatu, eta beste proposamen batzuk jarri genituen mahai gainean, hala ere, udalaren erantzuna ez ezkoa izan zen berriz ere. Beraz, erantzun horren aurrean, zein irakurketa egiten duzue zuek, eta ez bakarrik Iruñeko Sanferminetara begira, ez beste jai batzuetara begira ere, aurrekariren bat ezarri dezakela uste duzue? Guk egiten dugun irakurketa da, udalari eta jola interesatzen, Sanferminen erdian ez eta jaiaren erdigunean, Sanferminak ulertzeko eta bizitzeko beste modu bat ikustaraztea, ez? Posible direla Sanferminak egiteko beste modu bat, eta horiek ikustaraztea. Horregatik, gure irakurketa da, alde zarretik eta jaiaren erdigunetik desagerrarazi nahi gaituztela. Udalaren aitzaki horretarako zen bizilagunen kexak, egia da udalak esan zuen arabera, kexa gehienak Errekoletas plazan zentratzen zirela, horregatik gure proposamena izan zen, O plazan egitea bakarrik egitaraua, eta egitarauaren ordutegia murriztea. Hala ere, berriro ere ez ezkoa jaso genuen, eta ematen ziguten aukera bakarra, Errotazar parkea edo Larruna parkea zen. Hori, esan bezala, gure irakurketa da, desagerrarazten nahi dugutela, udalari ez zaiolako gustatzen, Sanfermin parte hartzaileak, herrikoiak, feministak eta euskaldunak jaiaren erdigunean egotea. Nik ez dut uste, honek beste jai batzuekiko aurrekaririk markatu dezakeenik, egia da oso Iruñera zentratua edo oso Iruñean kokatua dagoen gatazka bat dela ez, UPNek eta Navarra Suma kasu honetan Sanferminak ikusteko eta modu oso konkretu bat daukala, Sanferminak privatizatzeko eta Sanferminez de postal olako bat antolatzeko, eta horregatik ez zaiola gustatzen beste eredu bat erdigunean jartzea. Dena den, aipatu duzue baina eta berriro, ez da naiz eta aurten txosnagunerik ez izan, festak ospatzeko beste modu batzuk ere bilatzen jarraituko dituzuela, bertan ere jarraituko duzuela, alegia.
Bai, hala da. Guk uste dugu herri Sanferminak ez dela bakarrik txosnagune bat, ez dela bakarrik espazio bat izatea, baizik eta Sanferminak ulertzeko modu bat direla eta beste filosofia bat, ez? Orduan, bilatuko ditugu beste modu batzuk, herri Sanferminak errotzen dituzten baloreak jaien erdigunean egoteko, eta herri Sanferminen filosofia, Sanferminen bederatzi egunetan oso presente egoteko. Paula García, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Bai, zuei. Eta urte bete, baino ez da falta, udal eta foru hauteskundeak ospatzeko eta inkestek erakusten dute Nafarroan behintzat eskuina gehiengo osotik urrun dagoela. Martxelo Díaz kazetariarekin aztertuko dugu, zabaltzen diren aukera guzti horiek. Eguerdion, Martxelo? Kaixo, eguerdion. Oro har 2019ko emaitzekin alderatuta, zein testu inguru aurreikusi dezakegu datorren urtean? Nik uste, handikan urtebete geratzen da, inkestetaz ari gara hitz egiten, baina nik uste sort daitekeen panorama nahiko antzekoa izango dela. Orain arte, eskubiak ez dauka gehiengo osorik Nafarroan, eta horren aurrean alternatibak osatzeko aukerak zabaltzen dira. Egun PSN-ren inguruan, edo PSN lidergoa duela Nafarroko gobernuan, baina beti ere beste hainbat alderdiren sostenguarekin. Espainia, gobernu espainialaren antzera ere Nafarroan beharrezkoak dira akordio zabalak, eta akordio zabalei esker lortzen da eskubiak bere ez inposatzea. Bai, izan ere alderdiz alderdi ikusita, ez da, Navarra Suman edo UPN oraindik galdera asko daude argitzeke, baina dena den, inkesten arabera, gehiengo osotik urrun egongo lirateke, beste alderdien bilakaera nola ikusten duzu? Bai, hori da, lehenengo behar bada argitu beharko dute, bai Navarra Suma bezala aurkezten diren, edo UPN bere kabuz joateko agutua egiten duen. Horren aurrean badaude oraindik ere PPek zer egingo duen, Ana Beltraren etorkizuna horre zalantzan dago, Ciudadanos badirudi oso etorkizun iluna duela, eta ikusi beharko da Saias eta Daniroren plataformarekin zer gertatzen den. Izan ere badirudi datorren astean aurkeztuko dutela, bere plataformak egingo duela ekitaldi politiko bat. Ez dena den ikusten da hor, eskubiaren baitan zatiketa nagusi dela, eta beraz oso zaila aurre ikusten da berriro ere Navarra Suma bezalako koalizio batean joatea. Hala ere, ni uste, naiz eta Navarra Sumarekin denok elkarrekin joan, inkestek aurre ikusten dutena da, ez dutela gehiengo osorik lortuko. Hau da, ez direla nahiko, beraien boskak ez direla nahikoak izango gobernatzeko. Erren aurrean, ikusten da ere, badirudi PSN-ren etorkizuna pixkat orekatzen dela, azken Maria Txibiteren lidergoa sendotzen dela, pixkat behar bada Pedro Sánchezen olatutik zehozer edo hartuta, eta badirudi, PSN edo inkeste guztiek ediotenaren arabera, PSN izango litzateke bigarren indarra, eta horrek suposatuko luke Nafarroan hartu beharko lukela ardura Nafarroa eskubiaren aurreko koalizio zabal edo akordio zabal horren lidergoa hartzeko, eta ikusten dugu, EH Bildu ere espazio hori sendotzen dela, hirugarren indar bezala ematen diote inkestek, geroa bai gaindituz, eta horren aurrean, uste nabarmentzekoa dela, beti ere, Nafarroan akordioak lortzeko ezinbestekoa den esparrua dela EH Bilduk ordezkatzen duena. Hau da, eskubiari aurre egin nahi baldin bazaio, ezinbestekoa da EH Bilduren papera horregotea. Se ha producido, a nuestro entender, con una... Sinatzeko, ez beste modu batean esan da, EH Bildurik gabe ateak zabalik izango luke eskubiak gobernatzen jarraitu alitzateko, edo Nafarroko gobernura kasunetan itzultzeko. Geroa baik badirudi, inkesten arabera beti ere berakada txiki bat izango dula, baina bere esparrua ere bere referentzialtasuna mantenduko dukela, eta hor geratuko litzateke horretan ere, ezker zabaltzalea osatzen duten, Podemos alduguk, ezker batuak eta batzarrek. Ez badirudi, azken aldian, sektore honek
elkartzearen bidea hartu duela, elkarrekin lanian ari direla, eta ikusi beharko da, azkeneko hauteskundetan sektore honek nahiko emaitza kaskarrak atera zituen, eta pixka bat horren ondorioz daukagu ere PSN-ren gobernua, eta konparatuta Josué Barkosek aurreko agintaldia zuzendu zuen gobernua ordezkatu. Ez beraz, bloke hori importantea da gehiengo ezkerreko edo gehiengo alternatiba bat osatzeko, eta ikusi beharko da azken hauteskundetan izan duten berakaldi horri eusteko gai diren ala ez. Eta gero, inkesta batzuk ere ematen dute Voxen presentzia egon daitekeela Nafarroko parlamentua, baina hori ere ez dukela ere panorama orokorra aldatuko. Izan ere Navarra Sumaren baitan Voxen adierazpenen antzeko ugari izan ditugu azken aldian, beraz beste eskuduko beste alderdi bat izango litzateke, baino eskubiaren blokeak edozein kasutan ez zuen indar nahikorik izango, hori ez berriro ere Nafarroko gobernuaren Nafarroko gobernua berkonkistatzeko. Esaten duzunaren arabera, nabarmentzen duzu, akordio zabalak beharrezkoak izango direla, ezkerreko alderdien artean, hori dela argi dagoena behintzat, baina legealdi honi errepasoa inez ezin puntura arte ikusten dituzuzuk akordio horiek eratzeko aukerak? Bai, izan dira liskarrak, etxebizitzaren legearen inguruan, azkenean horrez akordiorik izan dira ere, bai bezalako legea PSNek eskubiarekin bozkatu duena, beste batzutan ere geroa baik adibidez religioko irakasleen legearekin, Navarra Sumarekin bat egin zuen, beraz horre izan dira akordioak lortzeko esan dezagun gehiengo naturalari muzin egin dioten hainbat akordio, baina orokorrean uste akordioak nagusi izan direla, eta pixka bat Nafarroko politika gintza esparru horretatik edo hildo horretatik markatu dutela, eta azkenean ostegun honetan bihar bertan badaukagu beste adibide bat, akordioak beharrezkoak direla, eta akordioak ez baldin badira lortzen porrotak izaten direla, bihar plantillaren behinbehinekotasuna gainditzeko dekretua berretsi behar du parlamentuak, eta horren inguruan negoziaketak izan dira azken aldian, eta gobernuak PSNek batez ere EH Bildurekin hizketan egon da, azkenean akordio bat lortzeko. Retirabideak izan dira, baina badirudi horre behintzat ikusiko dugu bihar akordioa heltzen diren ala ez, baina horrek negoziazio horiek erakutsi dute ere, Navarra Sumarekin ez dutela hitz egin. Eta uste pixka bat eskenatoki hau horrela izan dela legealdi guztian. Azkenean lehen esan bezala, EH Bildurekin akordioak beharrezkoak dira ezkerreko gehiengo bateko, legeak ateratzeko, aurrera atera behar diren erabakiak aurrera ateratzeko, eta horren aurrean PSNek daukan aukera bakarra eskubiarekin hitz egitea. Eta momentuz behintzat horri ez dio usten, edo bide horri ez dio usten, naiz eta noizean behin horrelako tentaldiak izan. Orduan ikusi beharko da hurrengo algintaldirako ere, baina usten bi aukerak garbi daudela, eta edozein lege bozkatzen denean, edozein erabaki hartzen denean, edo da akordio zabala EH Bilduren parte hartzarekin, edo eskubira begira jartzen beste gizak bateko politikak egin alizateko. Hori esek beraz, momentuz atera daitezkeen ondorioak, foru hauteskundeak ospatu behar dira eta datorren urtean. Asko falta da, asko aldatu daiteke egoera, baina behintzat horixe heldulekoa. Martxelo Díaz, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Ondo izan, gero arte. Eta bestalde mundu bat bertso ekimena eskaini die Bilboko udalak hiriko ikaslei aurtengoan ere. Horrekin utziko zaituztegu eta segituan izango gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Nora Abete izango dugu Bilboko udaleko mugikortasun zinegotzia. Orain arte. Koldo, hombre! Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urteetan zehar egin da. Mundu bat bertso proiektua da horren emaitza. Bilboko udalaren Bizkaiko bertsozale elkartearen eta ikastetxeen arteko elkarlanari esker sortu den proiektua da. Helburuak ikastetxeetan ahoskotasuna landu, euskararekin jolasteko aukerak eskaini eta bertsolaritza ezagutaraztea dira. Era berean ikasleek egindako ekoizpenak jende aurrean plazaratzeko trebetasunak lantzen dira eta horretarako baliabideak ematen dizkiete.
Proiektu honetan baitan ikasturte bukaeran ikastetxeen arteko topaketa antolatzen da urtero. Azkenengo 2 urteetan COVID-19ak jarritako mugak direla eta beste modu batean eman behar izan diete bukaera ikasturteari eta honetarako ikastetxe guztietan emitituten online topaketa antolatu da. Josu Telleria irakaslearen gidaritzapean etxaun leku eonintzen beita Oiana Bartra eta Janire Arrizabalaga bertsolariak aritu dira kantuan. Bilboko Euskara Zinegotziak Koldo Narbaizak mezua helarazi die ikaslei eta Bilboko bertsolaritza irakasle taldeak ere hartu du parte topaketan. Honetaz gain Elena Caballerok Labasuk, Nerea Lizaldek Itziar Ituñok eta Nerea Ibarzabalek erronka bana jarri diete ikasleei. Ikasleek erronka hauek erantzun behar izan dituzte eta txapelketa honetan talde irabazlea Gabriel Aresti Haur eta Lehen Hezkuntzako ikastetxeko 6. B taldea izan da. Amaitzeko ikastetxe guztien artean iaz osatu zuten Bilbok irabazi abestiarekin eman diote bukaera aurtengo bertso topaketari. ¡Aupa Bilbo! Venga, txaloak! Venga! Guk asko maite dugu Bilboko hizkuntza mingainarantzatu. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Nora Abete, Bilboko udaleko mugikortasun zinegotzia. Eguerdion. Eguerdion. Bueno, mugikortasunaren alorrean aldaketaren aroa dela esan daiteke, jasangarritasunarekin lotuta, ez da? Zenolako aldaketak aurreikusten dira Bilbon? Bueno, nik uste dut aldaketa egunero ikusten ari gara, ez? Eta gure apostua beti izan da jasangarritasunaren aldekoa, beraz, bueno, bai garraio publikoak sustatzen dugu, bizikletaren erabilera, gure autobusak gero eta jasangarriagoak dira, eta bueno, horretan gabiltza egunero, hiri osasungarriagoa izateko. Aurreikusten da kotxen erabilera geroz eta murritzagoa izango dela datozen urteetan, honek ere mentalitate aldaketa batek hartzen du gizartean, mentalitate aldaketa hori ematen ari dela uste duzu? Bai, nik esango nuke pandemiak arindu egin duela ideia hau, ez? Konturatu ginen itxialdian batez ere, ez genuen leku asko disfrutatzeko hirian edo naturarekin harremanetan egoteko, eta konturatu ginen autoak leku asko kendu zigula, ez? Orduan, bueno, ideia hau gero eta importanteagoa da, hiriak pertsonentzako izan behar dira. Bide horretan duela urte bete ezarri zen autoen 30 km/h abiadura muga hori, Bilbo izan zen gainera Europako lehen hiri handia, neurri hori esartzen zeintzuk izan dira, atera izan dituzuen ondorio nagusiak urte betera. Munduko lehenengo hiria izan ginen, eta egia da, epe laburra da balantze bat egiteko, baina bai baditugu datu batzuk eta datuak positiboak dira. Adibidez, kutsadura murriztu egin da eta airearen kalitatea hobetu egin da eta zarata ere jaitsi egin da, baina oso datu positiboa eta harrigarria daukagu. Iaz, izan genuen 1500 bat istripu gure hirian eta da hamarkadako datu basuena, alegia. Beraz, istripuen kopurua ere bera egin du eta haien larritasuna ere. Beraz, oso positiboa ikusten dugu, baina egia da, onurak edo datu onak ikusten ditugu errespetatzen dugunean neurria, ez? Eta horretarako oso importantea da pedagogia eta onurak zabaltzea eta jendea konbentzitzea. Izan ere, oraindik ez da guztiz errespetatzen hori pentsatu dezakegu? Egia da erlasatzen ari garela. Eta egia da ere, gero eta pertsona gehiago sinisten dute neurri hauetan, eta importantea da, hori esan dudan moduan, konbentzitzea eta ez inposatzea. Beraz, onurak zabaldu behar ditugu eta errepikatu behar ditugu, jendeak gero eta gehiago errespetatzeko. Horrelako neurrien ondotik, datozen ez dakite urte edo hamarkadetan helburua izan daiteke hiriburuetan, behintzat erdiguneetan kotxaren erabilera mugatzea? Bai, gure
gure asmoa da autoaren erabilera arrazionalagoa bultzatzea. Eta gure plan estrategikoan hala ikusten dugu, ez? Beraz, hau egiteko neurri ezberdinak martxan jarri dugu, eta bata da, eta aipatu dugu, garraio publikoak sustatzea, bizikletaren erabilera bultzatzea, baina baita kutsakorrak diren autoak sarrera murriztea, eta hau ikusiko dugu datorren urtean, Basusko emisio gune batean, eta gero aparkatzeko politikak ere garatzen ari gara, gero eta auto gutxiago izateko gure hirian. Bestelako neurri batzuk izan daitezke agian hiriburuen sarbidetan bidezariak ezartzea? Datorren urtean, lege baten arabera, jarriko ditugu emisio basusko zona bat, eta hau izango da, beste sareetan beste modu bat, kutsakorrak diren autoak ezin izango direla sartu edo murriztuak izango dituzte sarrerak, beraz, beste modu bat izango da autoaren erabilera murrizteko. Autoaren erabilera murrizten den egin berean, beste alternatibat batzuk bultzatzea logikoa da, ez? Eta besteak beste aipatu duzu bizikleta, igandeak bizikletan ekimena martxan jarri duzu, zertan datza? Bai, da oso ekimen divertigarria eta polita familian egiteko eta familian gozatzeko. Eta helburua da bizikletari bultzada bat ematea, eta 3 igandetan, 2 saioia izan ditugu, Bilboko Areatzan, eta ekainaren 26an izango ditugu, azken eguna eta azken ekintzak, eta Areatzan antolatzen ditugu hainbat ekimen, familiarekin eta umeekin egiteko, ginkanak, zirkuitoak, bigarren eskuko bizikleten salmenta, eta gure helburua da bizikleta beste aukera bat izatea, mugitzeko beste aukera bat, eta gure hirian, gero eta bizikleta gehiago izatea. Eta zein da argazkia, bizikletaren erabilera horretan, horrelako sustapenak egiten ari zarete, mentalitate aldaketa antzematen ari zarete, zen moduz dago, zer nolako argudioak ematen dira oraindik ez bizikleta ez erabiltzeko? Nik esango nuke orain dela urte batzuk nahiko arraroa zen Bilbon bizikletak ikustea, alde batetik eguraldiagatik eta beste alde batetik orografiagatik. Beraz, erabaki genuen Bilbao bizi zerbitzua berriztea eta bizikleta elektrikoak jartzea. Eta horrek guztiz aldatu zuen egoera, gero eta bizikleta gehiago ikusten ditugu gure hirian, eta jarri genuenetik zerbitzua 1,8 milioi erabiltzaile izan ditugu. Beraz, esan dezakegu oso arrakastatsua izan dela. Eta, denok erabiltzen dugu, edo ezagutzen dugu inork erabiltzen duena bizikleta, gure eguneroko bizitza egiteko, eta hau da gure helburua. Esango nuke, hasieran, bizikidetza ez da erraza izan, beste modu ezberdinekin, autoekin, taxiekin, autobusekin, baina pizkanaka ikasten ari gara, denok bizi behar dugu eta denok gidatu behar ditugu bide beretik eta pizkanaka ohitzen ari gara. Momentuz konpartitzeko momentu horretan ari gara baina hemendik aurrera aurreikusi daiteke zonalde batzuetan lehentasuna izatea bizikletek, horretarako hirigintzan ere aldaketa batzuk ematen ari dira, zertan ari zarete? Egia da, konturatu ginela, importantea zela segurtasuna bermatzea eta jendea beldurra ez izatea. Orduan, saiatu ginen gune zehatz batzutan lehentasuna ematea bizikletari, adibidez udaletxeko biribilgunea oso ezaguna izan zen, eta gero 30 km/h neurriarekin nabaritu dugu gero eta pertsona gehiagok izena eman zutela Bilbo bizi zerbitzuan. Beraz, jendeak seguruagoa sentitzen zen eta erabaki zuten parte hartzea. Eta oso datu interesgarria, gero eta emakume gehiago erabiltzen dute zerbitzua, beraz, pozgarria eta jarraitzeko argudio bat,
Eta bizikleta izan daiteke ez bakarrik hiriburuan bertan mugitzeko aukera bat, baizik eta hirien artean ere ez zubia egiteko aukera, horretan ere berrikuntzak datoz. Bai, Bilboko bidegorriak gure mugetara heltzen dira, berak gu konektatzeko prest gaude, gure etxerako lanak ja egin ditugu konektatzeko, eta egia da azken aldian Getxorekin lotuko gaituen bidegorria aurkeztu zen, eta Barakaldorekin konektatuko gaituena ere oso aurreratua dago, beraz, gero eta aukera gehiago izango ditugu bizikletaz ibiltzeko. Testuinguru honetan ere kezka sortzen du askotan ez, adibidez, udalen bizikletak usteko tokiak bai, baina norberaren bizikletak usteko tokiak non utzi, segurtasunaren aldetik kezka sortzen du horrek herritarren artean, beraz, suposatzen da ere, hemendik aurrera, leku gehiago izango direla bizikletak usteko. Bai, aparkaleku seguruak martxan jarriko ditugu, hilabete honetan hasiko gara 3 toki zehatz batzuekin eta auzokidentzako aparkalekuetan jarriko ditugu. Lehenengo 3 izango dira Begoñan, Miribilan eta Torre Esquebedon, baina datorren urterako 200 bat aparkaleku eskainiko ditugu auzokidentzako aparkalekuetan. Beraz, erraztasun bat emango diogu bizikletari hori, bultzada hau egiteko, ez? Eta azken urteetan beste mugikortasun eredu bat ere izan da, ez? Beste alternatiba bat, hori eta patinete elektrikoa, batzuetan arazoak ere sortu dituena, nola ikusten duzuzuk honen etorrera gurera? Niri behintzat ez zaizkit gustatzen, osasungarriak ez direlako, ez? Azkenean, bizikleta hartzen dugunean, ariketa fisikoa egiten dugu, eta onura dakar osasunerako, eta hau ez da gertatzen patinetekin. Baina egia da Bilbon momentuz ez daukagu arazorik patinetekin, ez da gauza bera gertatzen adibidez Madrilen edo Bartzelonan, ez? Baina momentuz, gure apostua beti izango da osasungarriaren aldeko apustuei eta hori, bizikleta izango da gure lehentasuna. Dena den aratuta dago, ez? Nondik ibili behar diren eta oztopoak ez ekiditeko, ez? Horixe dena badago neurtuta. Bai, bizikletarekin gertatzen den moduan, ezin da oinezkoentzako lekuetan ibili eta, segurtasuna bermatu behar dugu. Eta mugikortasunaz ari garela, ezin ditugu ahaztu mugikortasun arazoak dituzten herritarrak, ez da? Askotan, oztopoak aurkitzen dituztelako, edota tabernetara sartzeko, edota espaloian bertan, ez? Estebrabide bate igarotzerako orduan besteak beste, zeintzuk dira Bilboko udalak gai honetan dituen erronkak? Nik esango nuke udalako lehentasunetako bat dela irisgarritasuna bermatzea. Eta gure aldetik, mugikortasun aldetik, beti egin dugu apostua irisgarritasuna osoa bermatzea. Eta gure bus geltokiak eta autobusak berak beti dira irisgarriak. Adibidez, taxei dagokionez, diru laguntzak ematen dizkiegu taxi gidariei haien taxiak irisgarriak izateko, eta berritasun bat aurkeztu genuen pasaden hilabetean, Bilbobuseku aplikazioan adibidez, aukera daukagu orain, ikusmen arazoak dituztenentzat lokuzio bat entzuteko. Beraz, posible daukate entzutea zein autobusa etorriko den, zenbat minutu falta diren, eta hori laguntza pizka bat eskainiko dugu. Bizikletaz luze aritu gara, baina garraio publikoak ere bere garrantzia du mugikortasun eredu berri honetan. Zertan ari zareten lanean zehazki gaur egun? Sozialistok beti egin dugu apustu zerbitzu publiko eta kalitatezko baten alde, eta gure autobusak dira oso modernoak, autobuseko flota berritzen ari gara, eta gero eta autobus gehiago ditugu bai hibridoak, bai elektrikoak, beraz jasangarriagoak, eskutsakorrak eta oso modernoak. Gure asmoa da erakargarriak ere izatea, jendea animatzeko, ez? Eta gero eta pertsona gehiagok anima zaitezte autobusa hartzeko. Eta frekuentziei dagokienean eta ordutegiei dagokionean, hurrengo urteetan aldaketak aurreikusten dira? Orain
ikerketa bat egiten ari gara, nola kudeatu hobeto gure lineak, eta nola puzzle bat egiten ari gara, bai beste moduekin, metroarekin, tranbiarekin, bizikletekin, igogailuekin, beraz, hau da argazkia, eta gero, hobeto kudeatu behar dugu, eta dena oso ordenatu nahi dugu, beraz, ikertzen ari gara, eta datorren urterako ja prest izango dugu ikerketa. Momentuz udako ordutegia martxan da, ez? Aldatuko da uztailean urtero bezala. Bilbobuseko ordutegia aldatzen da uztailean. Beraz, gaueko lineak egongo dira, ez? Bai. Horixe. Dena den, garraioarekin lotuta kezka ere sortzen du, ez? Testuinguru ekonomiko honetan, non bizitzaren garestitze orokortua ematen ari den, honekin lotuta ere, garraio publikoarekin lotuta, bonoak edota deskontuak ere aurreikusten dira datozen urteetan? Egia da, gure prezioak ez direla igo azken urteotan, eta gero badauzkagu tarifa bereziak behar izan handien eta handiak dituztenentzat, ez? Orduan, uste dugu prezioa nahiko ulergarria da, eta eskaintzen ditugu gehien behar gaituztena beste tarifa bat dauka, ez? Beraz, ez da momentuz aurreikusten moldaketarik. Eta mugikortasun alden gehien murrizteko, ez, kotxearen mugikortasun hori gehien murrizteko, eta orokorrean, ez, mugikortasunak geroz eta, horixe, gutxiago izateko bermatua egongo litzateke, egon beharko litzateke, ez, hirigintza ereduan aldaketak ere egotea, hau da, auzo bakoitzean lehentasunezkoak diren zerbitzuak izatea. Bilbok gaur egun zeintzuk dira dituen erronkak gai honetan? Bizitzeko, ikasteko edo lan egiteko eta gozatzeko hiri bat gara eta nahi dugu, beraz, hau 15 minutuko hiria deitzen dena da, eta gure apostua beti izango da eredu hau, ez? Oso leku txiki batean bizitza oso kompleta egitea, beraz, 15 minutuko hiria da gure eredua. Beraz esango zenuke, ez dagoela inolako erronkarik gaur egun arlo horretan Bilbon? Bai, badaude. Erronka asko, baina lan egiten ari gara, hori gure bizitza 15 minututan egitea, ez? Eta, konektatzeko garraio publikoak izango ditugu, eta, gure bizitza, esango nuke, nahiko moldatuta dago eredu honetara. Turismoa ere bueltan da, pandemiaren ostean, eta honekin lotuta Bilbao City View autobus turistikoak ere martxan jarriko dira berriro ere, ez dakit dagoeneko martxan diren, zenolako harrera izan dute, etenaldiaren ostean? Oso aukera interesgarria da bizitatzen gaituztenentzat, bizita interesgarria eskaintzen du Bilbon zehar, eta jaso berri du sari bat turismo jasangarriarena, beraz, beste eredu bat hori hiri jasangarriagoa izateko, eta, espero dugu aurten turistak izatea eta pandemia aurreko datuak berreskuratzea. Autobus elektrikoak direlako, ez? Batzuk badira, bai, elektrikoak, bai. Jasangarritasunaren sari horrekin lotuta, ez? Azken finean, banakako kotxeak erabili beharrean, denak autobus berberean egotearen argudioa suposatzen dute, edo zergatik eman dizuete saria? Turismo jasangarriaren leloan, edo lelo azpian kokatzen delako, errespetatzen delako gure bizimodua, gure ohiturak, eta eskaintzen du hiriaren eredu ona eta jasangarria. Aurrera begira, ez? Hemendik aurrera. Aipatu ditugu mugikortasun eredu aldatzen ari dela, bizikletareko apostua bandituko dela, errepideak ere parekartuta izatetik agian hemendik aurrera bizikletak izango dutela lehentasuna, oinezkoentzat ere mugikortasuna, irisgarritasuna, gauza guzti horiek aipatu ditugu, beraz, hemendik aurrera nola irudikatzen duzu Bilbo eta Bilboren mugikortasuna? Pertsonentzako hiria imaginatzen dut. 21. mendeko hiriak pertsonak kokatu behar dituzte erdigunean, eta hala imaginatzen dut nik Bilbo, ez? Pertsonak erdigunean. Eta bakoitzak aukera berdinak izatea leku batetik bestera joateko.
Nora abete Bilboko udaleko mugikortasun zinegotzia, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistan izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan, gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Joserra Becerra, orain arte. Sahararen alde lan egiten duen gazte talde bat da, 2018an sortu zena, elkar ezagutu ginelako errefuxiatuen kanpamenduetan, eta ikusita bidaiko gazte bakarra ginela, ikusi genuen Nafarroan desinformazio handia dagoela Sahararen inguruan, eta orduan horretan lan egiteko beharra ikusi genuen eta Sujar sortu genuen. Sujar izenen aste batetik dator, lehenengo sugarra, dela guretzat sahararrek duten erresistentzia eta indarra simbolizatzen duena, Sahara hitza, berez, eta jorra, haien hizkuntzan aske esan nahi duena. Orduan, hortik aste bat egin genuen eta Sujar. Esan dudan bezala, helburu nagusiena Nafarroako gazteria informatzea da, edo, Saharak bizi duen egoera soziopolitikoaren inguruan informazioa ematea da, eta eskuragarri izatea. Baina, gero behar gehiago edo behar berri batzuk agertu ziren, adibidez Oporrak Bakean programa, badela gero azalduko dugun hobeto, baina Saharak duen programari garrantzitsuenetariko bat, eta horretan ari gara lanean. Pixka bat kokatzeko, duela 47 urte, Sahara Espainiako kolonia bat zen, 53. Probintzia, hain zuten ere, eta Frankok egun batetik bestera lurraldea abandonatu zuen, eta Marokok egoera hori aprobetxatuz, hain ezaguna den martxa berdearekin lurraldea okupatu zuen. Eta orduan sahararrak behartuak izan ziren basamortua, bere etxeak uzteko eta ihes egin zuten basamortua zeharkatuz, Argeliako mugara iritsi ziren, eta Argeliak utzi zien basamortu zati bat, hor eraiki zuten orain ezagutzen ditugun errefuxiatuen kanpamentuak, eta geroztik hor biziraute dute. Orain, lehen esan dugun bezala, ari gara Oporrak Bakean programarekin lanean, eta programa hau bada, orain arte etortzen ziren Nafarroako familietara, edo baita Euskal Herria osora eta Espainiar estatura ere, 8 eta 12 urteko haur sahararrak etortzen ziren berri familietara udako 2 hilabetetan. Programa honek dituen helburu nagusienak badira batez ere haurrak basamortuan egiten dituen temperatura gogorretatik ateratzea, udan egiten dituzten 50 gradu gutik gora, orduan uda hemen pasatzea, eta horrek dakartzan onura guztiak piztina joatea, hondartzara joatea, haurra hauek ez dituzte gauza hauek kanpamenduetan. Izozki bat jatea, ez dakit horrelako gauzak ez, gero elikadura egoki bat eskintzea, eta baita batez ere medikura eramatea, begi eta hortze errebisioak egitea, eta horrelakoa. Eta baita kultura eta hizkuntza berri batzuk ikastea ere, hori oso onuragarria dela hientzat, eta hori. Gure papera, modu batean, Anasek eramaten du Oporrak Bakean programa hau. Anas bada, Asociación Navarra Amigos del Sahara, eta gure papera modu batean laguntzaile gara. Badaude haur batzuk harrera familietara joaten ez direnak behar berezi batzuk dituztelako, medikoa gehiegi bizitatu edo bakuntzaren bat, orduan haur hauek etxe batean gelditzen dira begirale sahararrekin, eta guk haiekin ekintzak egitea da egiten duguna. Bolerara joaten gara, zinemara, saltinera ere joaten gara, egirelekura, urtegiera, hondartzara, tailer diferentak egiten ditugu. Modu batean da, beste haurrak duten uda berdina aztezina eta divertigarria haiek ere izatea. Familia bezala bat gara, irri egiten dugu, negarre egiten dugu, eta gero haiek etxera bueltatzean gurasei kontatzea zein ongi pasatu duten
harrera familia bat ez izan arren. Eta batez ere, berotasun hori somatzea. Talde txiki bat garenez, ez dugu inongo finantziaziorik, ez dugu diru laguntzari jasotzen, eta orduan ekintza hauek egiteko saltzen ditugu guk eginiko kamisetak, sudaderak ere egin ditugu, tote bag batzuk ere dauzkagu. Saltzen ditugun gauzetatik lortzen dugun dirua bada ekintza hauek gero egiteko. Orain, kamiseta bensalmentarekin gaude, eta nahi baldin badituzue, Instagrametik edo Facebooketik kontaktatu, @sujarsahara, eta guk oso pozik bidaliko dizkizuegu. Bukatzeko aipatu nahi dugu aurten etorriko direla programa honekin Nafarroako familietara beste urteetan etortzen ziren baino askoz ere haur gutxiago, ze normalean etortzen ziren 100 baino gehiago, eta aurten pandemiaren ostean egon denez paroi hori 2 urte hauetan askoz ere familia gutxiago daude, eta momentuz 8 haur ditugu oraindik familiari gabe, eta hori animatzen zaituztegu bihotz-bihotzez esperientzia honetan sartzea eta haur bat hartzea zuen etxean, ze zarete damutuko. Ni izan nintzen aberri familia, haur bat izan nuen 3 urtez, eta niretzako nire ahizpada. Orduan hori, esperientziarik politena eta berazgarriena izan da niretzat, orduan hori, animatzen zaituztet. Eta horretaz aparte, lehen aipatu dugun etxe hori ez, familiari gabe geratzen diren haurrak, aurten izango dugu, orain arte erabili dugun etxea erabili, kanpo arazoengatik, orduan besterik gabe norbaitek ezagutzen baldin badu etxeren bat edo baldin badu kontakturen bat, eskertuko genizueke, eta hori, idatzi aldi guzu guri edo Anaz elkarteari, eta Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Gaur etorriko altzara. Eta gauean? ¿Te gusta? Vamos. Let's go. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila, aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika, honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, jakin bazenu zure bihurri opegi hori, zenbat gustatzen zaidan, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan. Suzko enoberak bihurtzen gara, suzko enoberak gauaren babesean. Damuaren mamuako zenki esan zuen, pentsatu zazue ondo arauak eutxi baino lehen.
Zuzena okerra zuzen, hemen ez da inor libratzen. Noizean behin, besoak zabalik, haizea zalean, adrenalina zainetan. Jakin bazen zure bihurri aurpegi hori, zenbat gustatzen zaidan. Besoak zabalik, haizea zalean, adrenalina zainetan. Bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan. Suzko erroberak bihurtzen gara. Suzko erroberak gauaren babesean. Ez dago gerorik ez, egin gabekoagatik baino eginagatik, damutu gaitezen. Eta egunero legez solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Jose Becerra, eguerdion. Kaixo, Leire. Solasaldia hasi aurretik Bilboko Harriagara joko dugu, izan ere arestian ere aipatu dugu, bertan gaur hitzordu garrantzitsua dagoela, Bilbosarra Euskaltegiak antolatuta, Ramon Zezar Bitoriaren martutene eleberriaren irakurketa jarraitu egiten ari dela, goizeko 8:00 abiatuta, laizter amaituko dena, arratsaldeko ordubietan, klasikoen irakurraldi jarraitua ditzena, zuzen ere ikusiko dugu orain norari den irakurtaldi hori egiten. Belarritakoekin. Gaixo bat bizitatzeko profitatu behar omen du. Ez badite ize egin dio ironiatzu. Irribarre malderra izugarrizko tristezia erakusten duena. Eskuaz jarri dio belanburuan, baina musumateko zirkinik egin gabe. Ez degedia zenbait denbora irango duen etxean ikosiko direla. Abaituak, 100 metro gidatu ondoren, zabor kontainerretarako zabalgune batean, Hortxe irakurtaldi jarraitu hori, ikusten duzu, ordezkari desberdinek hitza hartu dutela goiz honetan zehar, eta ez bezala Zezar Bitoriaren martuten eleberria dutela esku artean. Dena den, solasaldia hasteko garaia heldu da, eta beste hitzordu bati buruz ere arituko gara, izan ere gazte asko eta askok gaurkoan hasi duten unibertsitatera sartzeko ebaluazio probak, bertan murgilduta egongo dira dagoeneko, zenolako oroitzapenak dituzue zuek egun horietaz? Bueno, betikoak, urduritasuna, zalantzak eta azterketen giroa, eta, nik nabaritzen dut nire garaitik, aspalditik, ona ez dela ezer aldatu, kalifikazioak eta mailak eta hori bai, baina bestetik, nerabeak beti nerabe eta urduritasuna nagusi. Egun garrantzitsua ez, baita, baldintzatu dezakelako, ez, gerora, batez ere hori ez, momentu hori zen oso garrantzitsua, etxean esaten zizutena, orain eman behar duzu dana, ikasturtea amaituta eta orain eman behar dut dana berriro, eta batez ere zen horako garrantzia zeukan, eta gero batazbestekoa egin bebai, hori institutoko notekin, eta gero, zelako pena, ez bazaizu heltzen nota, nahi duzun zera egitera, eta gero zelako amorroa, dirua daukatenek, ez hartu aldira unibertsitate pribatuan, ez eta kortea ez pasau. Nik uste dut hor bai segregazioa badagoela, eta nik uste dut hori aldarrikatu behar dela, aldaketa bat egon beharko dela. Bai, barkatu. Ez, hasieran selektibitatea bazuen zentzua, edo, baina pizkanaka galdu egin du zentzu hori, orain ez da bakarrik selektibitatearen nota balio duena unibertsitatera joateko, baizik eta
ertaina da hori institutoan zehar lortu duzunarekin, eta itunpeko zentruetan nabarmena da nota horiek igotzen dituztela artifizialki, ordaintzen duzunez helburua lortu ahal izateko, eta zentzu horretan zuk aipatu duzuna gero eta nabarmenagoa da. Selektibitatea ez duela balio bere helburua lortzeko, baizik eta beste oztopo bat da, gainditu egin behar da, eta hori da helburu bakarra. Gainera nik uste dut hori da azterketa bat, nik ez du sinesten hori, ez dakite, plazaratuko duena zuk dakizuna. Azken finean egun txarrak guzti dut ditugu, eta zuk euki alduzu egun horretan egun oso txarra, eta zero bat ateratzea, eta zu badakizu, eta zure irakasleek badakite, zuz presa hauzela hori ikasgai hori aurrera eramateko, baina ez duzu euki sortea, edo ez duzu euki egun ona, eta nik uste dut dana hor jartzea, ez dela oso justua. Ez, nire garaian ikaskide bati justu hori gertatu zitzaion, eta ez unibertsitatera joan, eta pena handia izan zen, baina bere bizitza osoa aldatu zen egun horretan. Presio handiko momentuak dira, eta baita ere hausnotzera bultzatzen dutenak, ikasketa eredua nolakoa den, eta zenbateraino diren erabakigarriak edo efektiboak horrelako azterketak, denak egun berberean multzoan egoteak. Datu esanguratsuak ditugu gaurkoak, eta hori esek dira ebaluazio egingo duten pertsonen erdia baino gehiago emakumezkoak direla. Bai, hori beti esaten da, unibertsitatera heltzen direnak edo neska kopurua handiagoa dela, baina gero postu altuetara heltzen direnak gizonak dira, eta hor kontrasan bat dago, erdian, edo denok dakigu zer dagoen erdian, eta nik uste dut hori bai esan behar dela. Beste datu bat ere euskararekin notutakoa, batxilergotik etorrikatako ikasle gehienek, 4/3 euskaraz egingo dutela proba hori, Gero ere, monetaren beste aldean, nola jarraitu euskaraz hitz egiten eta ez akademikoki bilakatuko den hizkuntza bat bezala hartu, Horixe ere erronka. Azterketena da euskararen normalizazioaren pausu bat, baina beste pausu batzuk eman behar dira, pausu gehiago, eta, pozik egon behar gara, hainbeste ikaslek erabaki dutela euskaraz egiten, baina etorkizunari begira gehiago izan behar dira. Sorte ona, besterik ez opatzea hemendik azterketa horiek egiten ari zareten gazte guztioi, eta beste gai bati helduko diogu, duela gutxi izan dugu hemen Nora Bete, Bilboko Udaleko mugikortasun zinegotzia, eta berari galdetu diogu, nola irudikatzen duen Bilbo etorkizunean, edo hemendik aurrera, izan ere klima larrialdia tarteko agerikoa da aldaketak etorriko direla, hirigintza ereduan, edo etorri beharko luketela behintzat, hirigintza ereduan, eta mugikortasunari dago eta hause da esan diguna. Aldaketa egunero ikusten ari gara, eta gure apostua beti izan da jasangarritasunaren aldekoa, beraz, bai garraio publikoak sustatzen dugu, bizikletaren erabilera, gure autobusak gero eta jasangarriagoak dira, eta horretan gabiltza egunero hiri osasungarriagoa izateko. Hiri osasuntsuago baten alde egiten ari direla lanean dio, garraio publikoa indartzen ari direla, eta jasangarritasuna ardatz izango duen eredu baten alde. Hori ze ikusten ari zarete zuek? Nik esango nuke aurrera pauso bat izan zela hori 30 kilometroaren abiaduraren mugatzearena. Nik uste dut batez ere murrizten dituela bai istripuak, bai zarata, bai kutsadura, eta oinezkoentzat Bilbo seguruago bat bihurtzen delako, baina nik uste dut hori esan genuenaz justo bermatu izan zenean, izunen bidez egin dela eta ez pedagogiaren bidez. Beste aldetik nik aipatuko nituzke bidegorriak, ze aldarrikatzen dut eta esaten dut egiten dituztera, baina oraindik ez dauz amaituta, ez dute lotzen Bilbo osoa ez da Bilbo beste herri batzuekin, ikuste dut hor daukatela agente oso potente bat dela Bilbo biziz, eta nik uste dut erabili beharko dutela, batez ere jakiteko zeintzuk dira egin behar diren o falta diren bidegorriak, edo nondik mugatu,
Gero ikusi da, nik uste dut udaletxe aurrean dagoen rotondaren bideoa argi eta garbi utzi zuen, txirrindulariak ez direla errespetatzen errepideetan, eta orduan hor, ez da oraindik segurua joatea kotxekin batera errepideetik. Gero bai komentatzea, federazioan hor sartuta gaude, Auzo Elkarteen Federazioan sartuta gaudela, egiteko, sare proiektu bat egiteko oinez sare bat Bilbon zehar, ezken finean, lotuta dauz auzoak Bilbo zentroarekin, baina ez auzo batetik bestera. Eta orduan hor proiektu bat sortzen ari da, eta nik uste dut udan aurkeztuko dela. Eta hor, espero dugu udaletxea kontutan hartzea proiektu hau. Eta gero batzutan esaten duguna, garraio bidei buruz hitz egiten dugunean ikusten direla lehentasunak dira betikoa, ez? Abiadura handiko trena hor dago lehenengo mailan, eta adibidez, 4. linea metroarena hor gelditu da atzean, ez? Dinot, ez ditu pausuak aurrera ematen. Beste aldetik Bilbo busa, 1989tik, emeretzitik ez da aldatu, oraindik berrantolaketa egin behar da, badakigu linea batzuk auzotik deitzen digutela behin eta berriz esanez maiztasuna ez dela egokia, bilbidea ez dela egokia, eta horri nik uste dut bai buelta eman behar diotela. Eta nik uste dut badaudela, bidegorriak egiterakoan, badago agente bat dela Bilbo biziz edo biziz, eta nik uste dut garraio bideri dagokionez dago liburu zuria, orain dela asko federazioak egin zuena, eta nik uste dut hori kontutan eduki behar dutela. Nahi baldin badute benetan, hau konpontzea nik uste dut badaudela tresna batzuk erabiltzen ez dituztenak, eta nik uste dut pausoak eman behar ditugula alik eta lasterren. Bai. Alaitzek entzun da, argi dago mugikortasuna dela erantzunik gabeko gaia, eta hala da, udaletxetik neurriak hartzen dira, sakabanatuta, baina ni faltan botatzen dut bi hausnarketa orokor. Lehenengoa da nola banatzen dugu espazio publikoa, orain arte kotxeak izan dira nagusi, baina orain ez dira nagusi izan behar, badaude bizikletak, badaude oinezkoak, badaude patineteak, eta beste tresna batzuk mugitzeko, hiritik mugitzeko, eta hausnarketa hori egin behar da. Eta ez da bakarrik abiadura, errepideen abiadura edo kaleen abiadura, baizik eta hausnarketa orokorra izan behar da. Hori batetik. Eta bestetik, pentsatu behar dugu bai larrialdi klimatikoa hemen dagoela, baina prezioen igoera ikusita, jendearen poltsikoen egoera ere aztertu behar dugu. Eta zentzu horretan, garraio publikoa izan behar da erantzun bakarra. Eta garraio publikoaren gabeziak nabarmenak dira, alaitzek aipatu ditu batzuk, baina hausnarketa orokorra egin behar da, ze azken finean egunerokotasunean ze garraio publikoak erabiltzen ditugu. Abiadura handiko trena, ala betiko trena, ala betiko autobusak, edo taxiak. Eta orduan, hausnarketa horiek nahaztu behar dira eta hausnarketa globala izan behar da, baina bestela neurri sakabanatuta nora betek aipatzen dituenak bezalakoak ondo daude, baina ez dira nahikoa. Prezioen igoera aipatu duzu, garraio publikoarekin lotuta alaitz zuk zer deritzozu gaur egun indarrean dauden tarifen inguruan. Nora betek esan du momentuz ez dagoela mahai gainean bono edo tarifa berriak ezartzea? Hor lehenengo eta behin, liburu zurian agertzen dana eta da txartel bakarrarena, hori amankomunean jartzea prezio guztiak, eta gero nik aipatuko nuke bebai, aztertu behar direla pertsonaren egoerak, ze batzutan dagoela beherapen batzuk gazte txartela edo nagusia baldin mazara badeko zuri gorria, baina Iberdrolako presidente izan alda supernagusia eta euki alduolako txartela, eta pertsona bat igual 50-marrekoa ez deko aukera hori lortzeko. Orduan nik hori bebai hori aztertu beharko genukela. Eta gero beste alde batetik hori komentatu dut biziaren agentearena, baina saldu ziguten Bilbo biziren
proiektu hori hartzea bizikleta elektrikoak, eta bai kejatzen ari da jende nahikotxo, esanez, batzuk apurtuta dela, makinak batzutan ez dabiltzatela, eta nik hori bai, horri igual inbertitu egin behar da gehiago, eta igual puntu gehiago ipintzea hainbat auzotan eskatu duten auzoetan. Eta beste gaia sartzen, OTA orain implementatzen ari da hainbat auzoetan, baina ez dute pentsatzen beste lekuetan egiten den modua jartzea olako parkin bat Bilbo kanpoan, ez? Eta gero hortik garraiobide publikoekin egitea lotura, dinot, beste hiri batzuetan badauz, dinot, ni egon naiz boutu, eta hor badaukate olako zer, daukazu parkin bat, zuk usten duzu horkotzea, dekozu tranbia bat zala, herrira arte, eta ja ez duzu erabiltzen kotzea. Nik uste dut olako gauzak igual jarri behar dituzte, eta ez beste batzu. Proposamen ugari ateratzen ari dira inguru honetan, uste duzu herritarren ahotsa kontuan hartzen ari dela mugikortasun politikak aurrera eramaterak orduan? Nik uste dut orokorrean herritarren ahotsa oso gutxitan entzuten da. Eta are gutxiago talde batean edo elkarte batean baldin mazau sartuta. Ze batzutan proiektuak parte hartzaileak sortzen dira, baina oso bideratutak daude. Orduan nik uste dute oso garrantzitsua izango zala, hainbat esparruetan badauz eragile batzuk hor lan egiten dutenak, eta nik uste dut haien iritzia edo kontutan hartu beharko luketela. Guztiz ados nago, hori, herritarron ahotsa ez dela entzuten edo oso gutxitan entzuten dela, eta horrexegatik lehentasunak ez dira hiritarrenak, baizik eta goian erabakitzen direnak, eta hori da okerrena gai honetan. Horrexegatik ez daukagu erantzun bateratua hiriko mugikortasuna moldatzeko edo eraberritzeko. Batzuen lehentasunak eta gehienon lehentasunak bat ez datozela. Kontraesanak ere agerikoak dira, ez? Bizi dugun testuinguru honetan, bizikleta adibidez eta beste garraio mota batzuk erabiltzeko deia egiten ari diren bitartean, segurtasuna askotan ez dago bermatuta, beraz, noren ardura da, ez? Horren alde egitea, ez? Azkenean... Eta zergatik ez dago bermatuta segurtasuna? Kotxearen lekua mantentzen delako. Eta esaten dizute, bai, zuk erabili bizikleta, baina kotxea bere lekua mantenduko du. Orduan, zaila da kotxearen eta bizikletaren arteko tartea mantentzea, eta horren araberakoa da erabiltzailearen segurtasuna. Orduan, ez da segurtasunik izango, kotxearen lekuak ez bada murrizten. Gizartea eta hiriguneak ere bizigarriagoak eta justuagoak izateko ere hemen beste eremu bat hartzen du zentralitatea, eta horixe da fiskalitatearena, ez? Lehen komentatzen genuen garraio publikoaren prezioak ez daudela justuki banatuta, eta fiskalitateak ere badauka hemen zer ezana. Ela sindikatuak eztabaidaren erdigunera ekarri nahi izan du fiskalitate eredua, eta salatu du, herri akordio bat dagoela ezkerretik eskuinera, sozietate zerga ez igotzeko eta gehien irabazten dutenek gehiago ordaindu ez dezaten. Zer deritzozue, ados zaudete adierazpen horrekin? Nik pentsatu nuen lehenengo gauza berria entzun nuenean izan zen. Justu momentu honetan iaz zerga bilketa errekord bat izan duenean, zergatik gai hau, baina, klaro, ikusten duzunean bilketaren banaketa, konturatzen zara, 5 eurotatik 4 langileok edo hiritarrok ordaintzen ditugu. Orduan, arrazoia daukate, enpresen ekarpenak ez direla nahikoak izaten. Gero, beste kontua da, elatik proposatu dituzten neurriak, aproposenak diren, ala ez, enpresa guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak dira, beste batzuk ertainak eta beste batzuk handiak.
Eta zuk proposatzen baduzu, tipoa izan behar da 125. Enpresa horietan guztietan ez du eragin berbera izango. Eta kontu bat da, tipo nominala, oraingoa 123koa badela, eta bestea da benetako tipoa. Eta benetako tipoa da 7,5koa. Orduan, igual arazoa ez da tipo nominalarena, baizik eta nola enpresa handiek eta batez ere multinazionalek ingenieritza fiskala erabiltzen dutela, dagokien dirua edo zergak ez ordaintzeko. Eta horretan igual egon behar da gakoa eta ez tipo nominalean. Iruzur fiskalaren atzean egoteko, inspekzioak gehitzeko, eta izan ere agerikoa da, desparekautasun bat dagoela, krisi garaiotan ikusten ari gara nola hainbat eta hainbat sektorek eta enpresek bereien irabazi handiak dituzten edo eta biderkatzen dituzten, adibide asko jarri genezake ez, banketxeak edo eta energiaren sektorea esaterako, beraz, nahiko esanguratsua da hau ere. Nik uste dut lehenengoa da, gardentasun bat bilatu behar dela, azken finean batzutan ez dakigu zer dagoen hor. Eta gero bestaldetik askotan aipatzen dut, ez dugu bilatu behar berdintasuna, baizik eta ekitatea, ez? Osa, lehen aipatu duguna. Orduan nik uste dut hori, zerga bilketa oso beharrezkoa da, azken finean horrekin pobrezia murrizten duzu eta oinarrizko gizarte zerbitzuak bermatzen dituzu, baina zuk aipatutakoa, nortzuk ordaindu behar dute gehiago. Eta hor dago gakoa, dena den betikoa. Nik uste dut horre bebai jarraitzen dugu hori atebi irakariak, jarraitzen dugu ditugun gauza guztiekin, eta horregatik ez dira pausu oso zehatzak ematen. Ez que, hausnarketa izan behar da, zergatik enpresek ez dute ordaindu behar dutena, eta zeintzuk dira enpresa horiek, ados nago, gardentasun falta bada, baina datu bat badugu. Amazonek Europa osoan iaz ordaindu zuen zergak izan ziren 0 euro. Europa osoan 0 euro. Orduan, iruzur fiskala badago, baina iruzur fiskala batez ere multinazionalen eskutik doa. Eta horren kontra egin behar da zeozer. Gero, enpresa txikien edo ertainen zerga maila edo, horretaz, hausnarketa izan behar da. Baina orain, deigarriena da multinazionalek egiten dutena. Momentu honetan, herri honetan. Azken finean nahiek badakite, ezagutzen dituzte trikimailu guztiak. Eta gero gu errenta egiterakoan zoratzen gara, ez dakigulako ondo egiten dugun, ala ez, eta gainera garai honetan hori interneteren bidez egin behar duzunez ja are gutxiago, batzutan gelditzen zara sensazio bat egin dut, baina ondo egin dut, baina seguro heldu dela, baina dana sartu egin dut, ez? Ez dakigu zelan egiten diren gauza hauek, eta haiek badakite zirikitu guztiak, hori ez ordaintzeko ordaindu behar dutena. Eta gai honekiko dagoen impunitatea, ez? Iruzur fiskala egin bai, baina gero, zer gertatzen da? Ez que legala da, haiek seguruenez Luxemburgon edo Irlandan edo Kaiman Irletan ordainduko dute dagokiena eta dena da legala, baina dena da legala hori zirrikituak daudelako eta zirrikitu horien aurka egin behar dugu, edo egin behar dute instituzioek. Eta hori da nire ustez garrantzitsuena momentu honetan. Eta gainera zuk aipatutakoa, bai, legala da, baina amorala be bai. Osa, dinot, ez da bat ere etikoa, ez? Morala eta kapitala, rima badago baina. Baina ez bakarrik, hori enpresa multinazionalak direnak, bai jende ospetsua, ez? Eta gero, ez da kartzate ondoriorik, ez? Baina gero jendartean ere, ez da bai da gaietan, horri buruz hitz egin beharrean, hitz egiten da, falazia bat hartuta, ez? Nola, lanbiden laguntza sozialak eskatzerako orduan, batzuek iruzurra egiten duten, ez? Jo, benetan. Eta bi iruzurrak konparatuta, kontua da hori, gardentasun faltagatik, eta hori ere elak salatu du, ez dakigula enpresa bakoitzak zenbat zerga edo zergak ordaintzen dituen, claro, ezin dugu jakin, edo ezin dugu konparatu edo erkatu,
bi errealitateak, ezta? Bata agerian dago, ze publikoa da, zenbat gastatzen dugu, hori, arlo sozialean edo, baina zenbat jasotzen dugu enpresetatik gastu orokorra jaso ahal izateko, horretaz inoiz ez dugu jakingo. Eta hori da arazoa. Aberatzak ere aipatu dituzue, zenbatetan ikusi ditugun Andorrara bideratzen beraien diruak, eta gainera beste berri bat ere badago honekin lotuta, Madrilgo Kongresuak atzera bota duelako fortuna handiei zerga bat jartzeko egindako lege proposamena, beraz. Arlo politikoan eta enpresaren arlotik ere ikusten dugu, bat etortzen direla honen aurka. Bertan, utziko dugu gaurko solasaldia, beste egun baterako utziko dugu jarraipena. Eskerrik asko beste bengurean izateagatik, Alaizar Gandoña eta Joserra Becerra, eta eguneko albiste nagusiak jarraian, Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan. Amaiur gaztelu baltzori, amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari orosumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez eginda bezin, berreun gudarik, gaztelu bat,